sorpresak, ezustekoak gustatzen zaizkit, bai, nasketa bereziak, baina lasai, ez ditugu txitxiroak txurrokin naztuko, Ea, posible izango litzateke adibidez, musika urbanoa, elektronikoa, albokarekin naztea? Bai, oso bitxia da, baina lehen esan dizuet, sorpresak gustatzen zaizkit. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Iker, ongi etorri. Mi esker. Berriz ere, noiz honetan azkenengo aldia hemen? 2022an. 2022, bai, denboa pixka pasaek. Bai. Bizarrare txuiten ari zaigu. Neri bizarra asko ez, Bueno, guantxeze, STR-ekin jarraitzen dek? Hoi da, bai, taldeagaz jarritzegu. Oin apur bat aldiri gaude, aurreko udatik ona, baina, bueno, gauzak egiten, prestatzen, eta, bueno, momenturen batean zerbait berria ekartzeko asmotan. Bikain, beste talden batekin, nire beti gauza asko kinibili, esku artean, ez da? Bai, biltzen naz, irten zaidan gauza guztietan. Oindala gutxi, estudio bat ireki genuen bebai, hortan biltzen naz egunero lan egiten, eta noiz behinka, programa bat aurkezte, nolako gauza. Ikusteat. Bueno, egiladek, igal boka jotzen dekela, edozein musika estilokin naztu alda? Txitxirioek txurrokin bezala? Esango nizuke, baietz. Adibidez STR-gaz ez dugu inoiz froga hori egin, baina aurretik izan ditugun beste talde batzuekin, bai, metal eta horrelako estilo batzuekin sartu izan dugu alboka, bai. Bikain. Bueno, eta guantxe orduan telebistan gozatzen, estanda saioare hasi berri zeate. Bai. Bigarren denboraldia, hirugarren edizioa. Bagenituen gogo pila bat, jau aireratzeko, nolabait, aurtengo edizio gainera berrikuntza pila batekin dator. Bai, epaimaikiden artean, mekanikan, ditugu pultsadore batzuk, bai, aktuazioak egiten dien bitartean, eta bueno, gauzatxoak. Bikain. Eta hori denan artean, sukaldatzen jarraitzen dek, denbo bateatzen dek. Gustatzen pila bat, etxean etxean sukaldatzeot. Bai. Gaur ingo ja errezeta berezia. Pudin bat ingo deu, baino marian, suave ateatzeko, eta aldi berian, ondo pasa, eta ikusiko zuen, estandako gauza berriak aztertuko ditugu. Guazen aurrera. Bueno, lagunak eta Iker, garatuko zuet pausuz, nondik nobeliko gehan, errezeta goiteko garaian. Esan dizuten bezala pudin bat izango, baina zain zuri pastela ditzen diogu, eta gero leka batzukin lagungarri. Bainakin alegitza. Hemen ingo deuna da, jarriko deu papel pixkat, plastikoa, filma, bertan, gio errezago ateatzeko bertatikan. Zertikan, gero bakizu pudina fin-fin egiten dugu, eta xua-bia desmoldatzeko garaian puskatu laik edo. Orduan, film horrekin errezago ateako dugu. Jarriko dugu hemen filma, jarriko dugu ura bertan, eta barrun sartuko ditugu puntxak. Puntxak moztuko ditugu tamaino honekin, moztu bertatikan, eta gehingo deuna da, sustar guztiak, birrinduko ditugu, bi arrautza oso, bi gorringo, esne gaina, gurina, baita ere jarriko dugu gaztarraiatua, eta horingo deuna da, bertara bota, eta laberatu. Behin labetik ateatzen deunean, utzi behar da ostutzen, epelian, bai oso biduinateala, eta kostatuko zaigo bertatik ateatzia. Ingo duna laungarri parea gauza. Zain zuri fresko dazkau hemen, ingo dituguna da ondo garbitu, hemen oso fibratxoak izaten dira, hau danak kendu inbertzaio, ingo ditugu egosi, eta behin egosita daudenean, ingo duna da urdera espikoakin bildu, eta igual sartaian golpetxo bat eman, pixka prejitzeko, hori pudinan gainean pusketa bajarri, eta gero, baina dazkaunak, fin-fina moztuko ditugu, baratzuriakin salteatu, eta baita ere platerian lagungarri jarri. Ados? Ondo ziopa. Bueno, lanen azteko, ni honekin jugunok. Eta Iker junei hauekin. Vale. Ingoeken adek, zuri gailuakin, behizak, punta hartzek, eta dena zuritu itendek. Vale? Geo, nondik moztu, hola itendek, bea puskatukoek.
beha puskatzen lekukitean, eta hau danak zaborta botatzeu, eta bestia egosten jartzen. Ederto. Lapiko jarriko eturetan, eta martxan hasiko gea, eta aldi berian mingaina emamertzio, bale? Bai. Bueno, kontatu iguk estandan. Ez dikin antzako ikusi sekulan, nola ziat dinamika, nola esaiua zehazki? Beira, berez, estanda da talent show bat, non, bilatzen dugun, abeslari bat, egia da, aurtengo edizionetan, bilatu dala gehiago artista, 360 graduko artista bat. Hau da, abeslari dana, dantza egiten dakiena, presentzia daukana, estenatokian. Ibezelako atalegia. Bueno, bai. Ondo zio. Orduan, aurten berrikuntza moduan, aurreko ediziotan ez dana egon, sartu dituzte pultsadoreak. Epaimaikidek pultsadoreak dituzte. Pultsadore gorri bat eta pultsadore berde bat. Orduan, aktuazioak egiten dituzten bitartean, ba, sakatu ezakete pultsagailua eta, ba, edo zoriona edo derrama ekarri platora. Bakizu? Vale. Hori alde batetik, gero bestalde batetik, ba, bueno, epaimaikiden artean bebai aldaketak izan ditugu. Aurreko ediziotan Leire Martínez, Alex Sardui, Clara Mendizabal eta Kiliki Fresko izan genituen. Eta aurten Kiliki Fresko jarraitzen du, baina Ilenia Baglieto daukagu gure artean, Sua Enparantz aktorea bebai gure artean daukagu, eta Ketxa López aktorea. Bikain. Beraz, horregaitik igual, bebai, bilatze dute gehiago, ba hori ez, presentzia, karisma berezia duen artista bat bilatze dute. Ondo. Gainetxeko ez daude, Alex eta batzuk bestiak ez daude, dituzuen gaipatu. Ez, beste movida batzuetan ibili behar dira, batzuk izan ere mundutik zehar, Leire adibidez, eta bueno, ba, ezin izan dute. Eta danea ezin. Hori da. Eta ze gehiago, ba, bueno, ba, beti bezala, lehiakide zoragarriak ditugula, oso gazteak, gainera danak, eta oso talento handikoak, esango dizut. Bikain. Eta nola zia lehiak eta der? Bakoitzak ze, kantu batekin ateratzen dek, o dantzakin batein behar dik, prestatuta eraman behar dik, zuek esaten zuen zein behar dun, nola ziak historia? Beida, astero, landu behar dute kantu bat, edo binaka, edo bakarka. Vale. Kantu horiek lantza dituzte, bai, ahots coach batekin eta dantza coach batekin. Ados. Hori astean zehar, egite duten lana, astean zehar. Eta gero, gala egunean, ba, bueno, entxegu batzu ditugu, gala grabatu horretik, non bebai, epaimaikideak dauden, ikusteko ea zelan egiten duten etxeguan eta zelan egiten duten gero a la hora de la verdad, ez? Plazagizona, plazandera gizonak edo zer. Eta, bueno, ba, hori, gero programa aurrera egiten duen inean, ba, ja binaka ez dute ez dira hainbeste arituko, baizik eta banaka, eta hor bebai, ba, ikusiko ditugu bakoitzaren doaiak zintzu dien, eta hori xe. Ondo. Bueno, eta, orduan, gero nola dijoa? Hau konkiz bezala, saioro bat kalea gutek, zenba dia, 8 saio dia ez baina iznazten, ez da? 8 saio? Zenba daude, 8 lagun, bakarra gelditzea, o gehiago daude eta azkenengoan finalian lau, o nola ziak historia? Okeres banau, 12 lehiakide hasi dira, 12, usteot. Igual baten bat gehiago, baina usteot 12 diela. Eta, bai, saio bakoitzean bat kanporatzen dugu. Bueno, kanporatzen dute. Nik ez dokatzen egin hori. Kanporatu. Hori da, bat kanporatzen da. Aukera hori bakarrik dakae bertan dauden epaimaikeiak, edo badago, ez dakit, ikusleena, zurea aurkezliana, zenek erabakitzen du zehazki zein dijoan etxia eta zein ez? Aurkezleok, zorionez ez dugu... Baina bai, publikoak parte hartzen du galetan. Iristen da momentu bat, non, galan zehar, lehiakideak edo zuzenean salbatzen dira, edo batzuk kolokan gelditzen dira. Depende zein izan dan epaimekideen valorazioa. Beraz, kolokan gelditzen diren artean, nominazioak etortzen dira. Eta nominazio hoiek gauzatzen dienean, ba, galako irabazleak salbatzen du bat, bere lagunetako bat salbatzen du, eta publikoak beste bat salbatzen du. QR bat jartzen dugu, platoan, QR erraldoi bat, eta jendeak mugikorrarekin, moska ematen du. Eta salbatzeko hori, adibes, bertakoek salbatzen du bere laguna, ze salbatzen du benetan. Konkistan da bezala, nik ikusten lehiaketa da gehiena ikusteten, da laguna dalako, ondo eraman nahi dulako, benetan hobia dalako bestia baino, danetikan egongo hor, ez da? Ba, behi da, beste edizio batzuetan
leia gehiago somatu da. Aurten, ez dakit zergatik, Laguntasuna ez gehiegi. galdetu zergatik, baina sortu dute haien artean, bai, pasatzen den moduan, familia moduko bat, besarkatu diote bat besteari izugarri, eta egia da leia ez dugula inbeste somatu. Ja. Igual programa aurrera egiten duen enean, somatuko da gehiago, bai. Bai, hasieran esatu ba, nire laguna nahi salat, baina oso nabalin behar igual nahi oketxea gutia. Hoi da. Ira, hasi nahi baik, ez da? Hoi da. Ez dik erreza. Hau hemen botakot? Bai, bota, organikoak eta, listo. Vale, eta horiek listo dazkak. Zer musik Ezin jobe, dituzu, ezin jobe. bai? Normalen, betu, hau etxean garbitzen batzu eta fin, ibili nahi batzu, behin pasa baino, hobeto leku bakoitzean bi pasa. Vale. Zeratikan, batzuk azala nahiko lorilla izateia. Eta gio zain zurik etxean inditukoela, gozatu ditukoela, egozita, xamura bere, hor fibra horiek notatzea. Vale. Hobeto buelta bat gehiago jarri, baina oso ondo kendu dituk, sartu egostea, eta horiek listo daude. Nin berditen guaindek hauek hemen jarri. Sartu ditu ja? Bai, sartu lasai. Eta, zen motatako abestiak topatuko ditugu bertan? Zenek aukeratzen ditu? Zuek aukeratu behar dituzue, o behaiek hartzitu edo... Behi da, astero egokitzen zaie abesti bat, kantu bat. Normalean, bueno, bagia da, balantza bat egoten dela, kantu batzuk izaten dira, gaurko kantu batzuk egite dituzez, beste kantu batzuk dira, bueno, sarrak, klasikoak, edo. Gero, hori bai, gala bakoitzaren bukaeran, nominatuta gelditzen direnen bien artean, duelo bat egin behar dute. Eta dueluko abestia, haiek erabakitzen dute zein dan. Haiek aukeratzen dute. Orduan, horbe bai sartzen da askotan dilema bat, hau da, ze kantu aukeratu. Aukeratuko dut baladatxo bat, jendea pur bat emozionatzeko. Edo errez bat. Aukeratuko dut Michael Jacksonen kantu bat dantza egiteko da danak flipatuta usteko. Ba, bueno, denetari gertatu zaigu gero. Hori, segun zure doaiak zein dian, da segun zerekin aporposago ongozean, ez da? Hori da. Ondo. Bueno, hemen, dendabiziko urratzak eman ditugu, Ni pudin eia martxa mazekat, hemen ingotena da aurra jatu, gatzare bai bota jot, zatikan sosito ez behir dugu, baina ez diot asko bota, bagizu zatikan, gaztak ere bere gatzan puntua botako jolako. Gatza asko botatzen badeu, eta gazta bota, eta gaztakek gazta puntua ondila balin baka, orduan pasatu ingo geha. Hemen ikutu bat emanola gaztana, eta talent show bada. Bai? Zemuzko talentu bat topatuko dugu aurtengo edizioan. Ba, egia zan ikustot, kriston sorta izan dugula, 3 ediziotan, talentu itzela aurkitu dugu. Egia da, askotan uste dugula Euskal Herrian, igual dantza egitea, eta horrelakoak korren zaigula apur bat, ba, gezurra da. Egia da, gazteak datozela oso prestauta. Eta hori ikusiko da, programan zehar, denetarik, gainera estilo ezberdinetan ikusiko ditugu, bai baladetan, bai, hori, ez dakite zer aurreratu, baina, estilo guztietan ikusiko ditugu. Beraz, oso pozik. Egia esan beti izatea, ez da? Euskal Herrian kostaite zaigura gerria moitzia, baina, Gero ikusten dugu artista mordo bat ateatzen nahi dela, ez da? Generazio berriek gutxienez, hori ja ikasita ekarte dute, bai. Bueno, eta zuek guazenetik anzatoztela, bai? Hortikan pasaseaten jendeak. Kanteratik. Zenbat talento atean hortikan, ez da? Kanteratik, bai. Zenbat urte indituan horre, bai? Ni guazenen urte bakar bat egin bai. Egon nintzen beste bagoa zen bere garaian, beste talent show batean, eta holan. Baina egia da, guazenen egondakoak beti komentatzen dugula, guazen dela, baita Euskal Herriko kantera. Leheno goen kaleguan, da guazen dek, ez da? Bai. Ala dek. Ala da. Bueno, launak, hau labian sartu, eta bitarten jungo geha erreportai bat ikustea, bale? Hau, barruan sartuko deu, eta erreportai ikustea jungo geha, Gamon 14, ikusiko zu eseleku txukuna, eta erreta bikainak ititen. Segituan gaude bueltan. Eguerdio, Joseba. Kaixo, hemen gaude, errendiriko zumardian, Gamon 14 jatetxean, eta hemen gaude, Arkaitz Etxarte eta Joxan Agirre. Gure hirugarren sozilua, Igor Pazos, ezin izan du etorri. Pasa barrura eta erakutziko itzuegu gure lana. Gamon 14 proiektu hau, oain dela 12 urte hasi zen, eta gure asmoa zen pixka bat itea taberna bat, restaurante bat, eta pixka bat dena kombinatzia. Dekorazio moderno batekin, baino ez hotza izatea. Gure
naia, etortzen den jendia, pues, eroso eta etxian bezala eotia. Hemen egiten dugun lana, pixka bat nasketa bat da. Klasiko nasketa, moderno nasketa, eta gero ere pintxon aldetik eta gustatzen zaigu gauz bereziak itea. Eta gero guretzako ere aperitibuak oso garrantzitsuak dira. Bermuta aldetik, pintxuen aldetik, eta dena. Gure ardoak, ardo zerrenda oso zabala da, naiz lurralde desberdinekuak izatia, naiz kopuro aldetikan. Eta gero bermuten aldetik ere, gure bermuta berezia dakagu, Quintano marka lagunduta, eta beraiekin itxegun konposaketa batzuk, eta gure bermuta berezia dakagu ere. Eta guain arkaitzekin utziko izuet, gure plater bat prestatuko izue, aro plater bat, ikusko izute ze goxua eta ze pintadakan. Gaur, zainzuri txuriak eta berdeak egingo ditugu, tipulin saltxarekin eta bere lurrarekin. Normalian gure tabernan beti denboradako produktuak erabiltzen ditugu eta gertuko produktoren produktuak ere bai. Eta momentu hontan zainzuriak denboradan daude eta horregatik egingo dugu gaur. Lehenengo egingo deguna, nahazten ditugu produktu guztiak. Irin normala, almendra irina, gatza, pipermina eta gurina ondo nahazteko. Gero ja hori zilpat baten gainean edo etxean baldin badakagu labeko papera, jartzen dugu horren gainean eta sartzen dugu labera 15 minutu 160 gradutan. Bigarrenengo prestaketa, tipulin saltza egingo dugu. Prestatzeko, lehenengo tipulina julianan mosten dugu, patata ere bai mosten dugu zatitan, bi gauz horiek, kasuela baten jartzen ditugu oliorekin, eta zuan jartzen ditugu. Potxatzen danean, horri ardo txurila jarriko diogu, usten dugu hor pizkat erakiten, eta erakiten dunean ja ura jartzen diogu. Usten dugu zuan 10 minutu gutxi gora bera, eta nahasketa guzti hori birrinduko dugu, koladore batetikan pasa, gatza botatzen diogu eta puntuan usten dugu. Eta azkenekua eta importanteena da gure zainzuria. Guk temperatura baxuan egiten ditugu. Normalian egiten ditugu 2 motatakoak, zuriak eta berdiak, zuritzen ditugu, poltsa baten kontxiratzen ditugu, esne pizka batekin, gatza eta azukrearekin. Eta gero labera eramaten ditugu eta vaporean sukaldatzen ditugu. 80 gradutan, 25 minutu dauzkagu labean. Platera hau egiteko 2 ordu behar ditugu. Baina 3 prestaketak eduki ditzakegu eginak eta 5 minututan ja platerra mailan dakazu egina. Azkeneko pasua ja platerran jartzea guztia. Lurra temperatura normalian eukiko dugu, tipulin saltza berotuko dugu pizkat eta zainzuriak plantxan egingo ditugu kostra pizkat eukitzeko eta jaterako momentuan nabaritzeko testura ezberdinak, ez? Gero ja jarriko dizkiogu sesamo txikitu pizkat jarriko diogu gainetik, perrezil txikituta, salmaldon pizkat eta ja bukatzeko platerra mikromezklun batzuk jarriko dizkiogu. Eta hola ja prest jateko dakagu platerra. Bueno, Joseba, hau da gure gaurko platerra, badakizu, Gamon 14 gea, errenteriko Zumardian gaude, eta, bueno, venga, Josian, bukatu. Xenpelarrek etzatzen duen bezala. Errenderin bizi naiz eta egin zaidazu bisita. Txintxo ibili. Aur! Hau parkaitz, hau Josan, eta gora zainzuri horiek, Gauza eharra da egia zan, produktua dakaunian ona, elegolizio simple bat, eta goxatzea. Eskerrik asko ite zuen danagatikan, eta horrena esaiongo hemen ikasteko. Bueno, jarraitu behar deuna da, guain,
Beitu, hemen inbiar deuna da, hau egin goitugu fin-finak, bale? Hola, espageti fin batzuk izango balia bezala. Zerto? Eta, ordun, inberdeken adek, beitu, hartzek, Tutoriala. punta, eta txostenak entzeiok, gero, fin-fina iteko luziek enian, saio izaten dek, ordun, erditik itei hau, eta ja, hemen, hartzek bat, bi, hiru, talau, adibidez. Venga. Nahiko, hola, bale? Zerto? Entxalan, jateia, hola, gordinikan, jana dezekula. Untxila bezala. Baina, finu biltzeko, ingo deuna da, mendikan, zain zurikatea, eta ura hauetan, eskaldatu txiki bat eman, Sartu, tatea. Eta gero ja batzuetan salteatu ingo dugu, bale? Zerto? Bueno, Venga. oire kontu, eta nik jungo naiz, olio perexil bat prestatzen, gero gainetik botateko txukun-txukun. Bueno, aurtengo diziotan, bestetan ikusiek jende oso potentia ondala, esan dezun bezala, ja listo, ja altu laga duela. Egon alda, hola, lehiakiden bat oso berezia aurtengo ondan esatezu, ahi, ama, eharrak eta bin ditu honek. Hau, ja ikuste zaio jendea, hau urrutia itxikoek, ez da? Ba, bueno, bai, klaro. Lanian jarraitzen badu. Claro. Bizitza honetan lan egin gabe, gauza gutxe tortzea eta. Bai, igual ez nintzateke busti behar, baina bai. Hau ja, nire gusto pertsonaletik hitz egiten, baina bai, egon dira iruzpala o, errespetuosos, besten gainetik igual, gehiago harritu gaituztenak, ezakit. Gero esaten da, beti lan egin behar da, hor gelditzen bazea txintxilika, bestia garrapa eta pasa iteizu, ez da? Hoi da, azkenan lehiaketa bat da. Lehiaketa bat da, eta hori haiek badakite bai, hasieratik. Baina, bueno, ikusiko zue, dao adibidez ordiziako tipa bat, izaro, oso nadana. Dao plentziako edo sopelanako tipo bat Iker deitzen dana, bebai, eta berak talde bat dauka, musika talde bat oso ona, bebai. Baina, esan beharra daukat, igual gero programan zehar ez dala gertatzen hasiera batetik... Pentsatzen desuna. Hoi da. Hori ikusi beharko da. Lehiaketa dia, eta, Hoi da. Honek bizitza guelta asko matitu. Eta gaina hor jokuan diru asko ziok, ez da? Horten gonda? 15.000 euro. 15.000 euro, hi. 15.000 euro. Ez dala gauza makala, Dana eramaten du, o asien dati pasa behar da? Ba, imagino. Ez dakit. Zehazki, baina ez dakit zein dane horre... 15.000 euro, hi. Sari egarra, ez da? Ba, bai, gero... Ba, ez dakite, karrera txiki bat azteko, diska bat aratzeko, bideoklip pare bat egiteko edo, zertxo bai badaukazu, bai. Bikain. Eta esan desun bezala, horten, irureunda eta bost, gauza desberdina dazkan jendia bilatzen ari dela, zer zaritzen da gehiago? Ahotza, dantza, bakit dena dala bat, baina berez oinarria ahotza da, hemen. Niretzako bai, nik ustot eta programarentzako ahotsa dela garrantzitsuena. Baina, bizi gara, garai batean, non artista bat izateko, igual ahots prodigioso bat eukitzeak ez dizula emango, hori ez, dana eginda, dinot, behar dozu, hori, batez ere karisma, estenatokian... jakin behar duzu zelan agertu, zelan egon, zelan jokatu zure kartak, beraz. Nik uste nire, behitu, zukaldaritzan adidez, zaporea da, oinarria, ez da? Bai. Zaporea, bete iteizu, baino, geho jatetxeko tratua, presentazioa, elikadura ona izatia, gauza asko dira, ez da? Bai, hoi da. Programan, holase, ahots oso ona duten asko egon dira, programan. Beste batzuk igual ez dute ahots hain ikusgarriak edo baina aurrera egin dute beste doai batzuekin. Eta hori ikusiko da. Bueno, eta zuretzako izan da, estanda bezalako saio bat aurkezten egotia. Ba, hirugarren edizio batean gaudela, esan dezaket ja, hasiera batean egia da hartu nuela erronka apur bat, ezakit beldurrez esan edo, eremu berri bat zan niretzako. Azkenean beste programa batzuetan egonda nintzen coach edo epaile moduan. Eta alde batetik, lasaitasuna emoten zidan esateak, ez dute erabakirik hartu behar, bakarrik, aurkezten egon. Baina,
Faltan bota zure bai, pizkat, herrita pizkat, tia, Igual batean bai. Baina ez, bueno, gero hitzea, gidoietara, prompterrera, eta lako gautzetara. Baina, bueno, ondoan izan dode bai Barbara, dala Kristone lankidea, eta bueno, taldea izan da oso ona. Gorka bebai zuzendaria zaindu gaitu pila bat, bere lehen edizioa zan gurekin, eta zoragarri egin du, oso posik egon gara danak lan egiten, eta bueno, niretzako Kriston esperientzia. Ea, laugarren edizio bat egiten dan. Guain goguakin, ez da, hor jarraitzeko urte askoan, ez da, edizio askoa, eta... Bai. Zer izan da zaiena zuretzako? Hor. Zaiena. Gian esango nuke albo batera uztea lehiakidekin igual sortzen dozun harreman afektibo hori, ez? Ez dakit nola esan, igual kariño hartzen diezu. Azkenean, aste pila badira, eta apatean jun behar direnean, eta irten behar zarenean platora, esatera, bueno, ez dakit nor? Aio, pelaio. Aio, hori igual dago gorrena, egia esan. Julianek emateik disfrutatu itikela, Bai. Segune Euskal Herrira. Julianek esperientzia dauka ja horretan. Ekero kamara horrean iten duen gauza bada, eta gero barrutik antzitzen zunare. Hori da. Batzutan hor papera hartu bihar da, ez da? Azkenean oso gazteak dira. Eta jo bai bizitza dute erabatean, ez dakit, oso intentsoki. Eta azkenean, zuk ikusten diez horpegia, kanporatzeko zorian daudenean, eta zaten dozu, eta zertan nago ni hemen, esaten, sorte hon, bidean ikusiko dugu elkar, eta... Onak, zurik eipika, destia... Momentu zaila dira, baina... Baina, egin beharrekoak. Ez da, bizitzan dana hasita bukatu itea. Hori da. Eta guandik eta gehiago, lehiak eta motxo bat, baina intensua aldi berian, ez da? Hori da. Eta, ikasketak eramate dituztela, hori... Dudi gabe. Zenbat egun egoten dia be coachakin ikasten kantu hori, zenbat denbora daka hori dena kudeatzeko? Aste bat. Astetxo bat? Aste bat, eta askotan esaten dugu, aste bat, zazpi egun, baina ez da inbeste. Azkenean, abesti asko ez dituzte ezagutzen. Igual, abesti asko dia, ez dakit, larogeiko amarkadakoak edo, eta karo, hauek 2000ko amarkadan jaiotagoa dira, orduan, abestia ezagutu, gero, letra ikasi, horrekin bebai izan ditugula, situazioak, programan, letrekin, gero dantza, ikasi bebai, hori barneratu, hori sinistu, gero, estenatokian eta galagunean ondo egiteko eta disfrutatzeko. Askotan, heldu dira igual koreografiarekin perfecto, baina nabaritzen zaie ez daudela gozatzen, ez daudela pendiente, eta horrek adibidez epaimaikideek, penalizatu dute. Bai. Dudi gabe. Bueno, eta Agustia, zuko roltzuen aurkezle moduan iteko, zuke, nun ikasi ezu hori dana? Barruan badakit bakazula, baina ez dakit ikasi behar esan dezun, o entrenatu, Joseba, hori ez dakit. Hori... Atera itea, ez da? Bai, a ber, danok ikusi ditugu programak ez, txikitatik telebista ikusi dugu, gehienok. Beraz, ez dakit, referentzia ditugu buruan, eta, egia da, igual, ni irratian egonda naizela, azkenean musika munduan bebai, elkarrizketa pila bat egite ditugula, eta azkenean, igual, soltura hori bere ganatzen dozu, ez? Denboragaz, baina keba ez dago, niakian ez dago eskola, ez dago aurkezle eskola momentuz. Takizuna eta zitzinten dezunean, areta errexago da, ez da? Hoi da. Askotan, ibili behar basea ez dakiz esaten, zailo izatea, baina... Aurkeztuko banu sukaldaritza programa bat, igual ez nintatek aintzin ibiliko. Ni musika no zondo, ibiliko, bagoitza bere, ala izatea, bai. Hoi da. Bueno, hemen, lagona ondo moitzek, Bai. Bai. Eta egin navajakin ikasiekin, o... etxian... Barakaldokoa naiz, baina navaja... Ez dut eramate normalean gainean. Vale. Esan bezala orduan. Saio paregabia dator. Ostiralero, ez da? Ostiralero, gaueko 9etan, ETV baten, eta ezin bagozu ikusi, gaueko 9etan, 10etan, Makusin, bikain. Eta gero txintxilika geldituko ja nahi. Hori da, ETV honen, plataforma hoietan guztietan. Eta gero, adibidez, uste dut ez dala komentatu asko, baina aurten daukagu lankide zoragarri bat dala Alex Padilla. Sare Sare sozialekin ibiltzen dala aurten.
onena dela, nire ustez lan hori egiteko, eta igandeetan, bai galako irabazlearekin eta bai galako kanporatuarekin zuzenekoa egiten ari dira Instagramen. Galderak bidaltzeko, lehiakidei, eta bueno, apur bat lehiakitak ezagutzeko, beto programatik at. Ze ona. Bueno, eta gau honare bai, zuri behintzat, ez dizulak entzen munduko denbora guztia, zatikan sortzi saio dia, denbora alditxo bada, baina gero zu ni oro jarraitzen duzu, zure musika munduan, zure estudioan, hori da, buru belarri, ez da? Bai, ni nire eguneroko lana da estudioan egotea, kobasuloan, esaten dudan moduan. Ezingo zenun ua utzi eta aurkezle moduan bizi, ez da? Bueno, musika pixkat edo... Aurkezle izatea gustatzen zait, baina egia da nire leku kutsuna eta erosoen nagoen lekua estudioa dela. Bai, taldeekin grabatzen, musika ekoizten eta, bueno, musikarekin kontaktuan egoten azkenean, bai. Bueno, hau hemen dago prest, eskaldatu txiki bat emango jo hau guztiai, eta gero, hau salteatzea gatoz, segituan ningo deuna da hau salteatu, oiek kiribildu, podina labetik ateako deu, eta bago, txerrik itxarraka, ezin hobe. Bueno, launak, ingo deuna da, beste reporte bat ikustea jungo gea, zehazki goaz, Gorbeia lore zaintzara, eta handao, Loli, gure zain, ikusiko zue, zeu zaz polita prestatu egun gaurkoan ere bai. Segitu gaude vuelta. Kaixo denori Loli zein argarate naiz eta gaurkoan hortensiak ekarri ditut. Baratzako lehenengo uztak baita ere eta Chrysophylla paniculata. Guazen da. Maiatza begira, maiatzan hortensiak ze politiak diren. Baditugu urdinak, arroxak eta holako arroxa ilun bat edo granate bat. Hortensia berez da rododendroak, kameliak, azaleak bezala. Lur azido batian egiten dire. Egia da lurra azido hori urtero ez badiogu gehitzen, urdintasun hori galdu egiten dute, ilunak direnak baitare galdu egiten dute, eta azkenian halako arroxa batian gelditzen dire. Orduan, garrantzitsua lur azidoa botatzea. Bueno, hemen landarian ditugu, nik batzuk moztu ditut, eta etxeko jarroi txiki batian, begira ze goxo eta ze politiak gelditu diren gure hortensiak. Gauza bat esango izuet, konturatu naiz hemen Gasteizen hortensioneri deitzen diote Donostiko hortensia. Egia da orain modan jarri dela beste hortensia bariedade batzuk eguzkitako hortensiak. Okongi egiten dire goizeko eguzki batekin edo arratsalde erditik berako eguzki batekin. Baina badaude bariedade batzuk, egun batean erakutsiko dizkizuet, eguzkitean ongi egiten direnak. Zer gehiago, Chrysophylla paniculata, hau ere ja lehenengoak nire etxeko baratzian bildu ditut, begiraz ze? Politiak. Honekin zer egingo dut? Besterik gabe, utzi behar dut hau lehortzen. Lehorra egoten da, urte bat edola ongi egoten da. Gero egila da, urtean behin edo, nik kendu egiten ditut, batez ere hautsa zikintzen delako zuen besterik gabe moztu, eta motx-motxian begira ze politiak. Ziko ditugu hemen, lehortzen, goxo, eta gero, bueno, udaran zehar, nik zer dakit, igual itxian olako dalia batzuk biltzen ditugu, dalia batzuk sartuko ditugu, dalia horik egila da usteldu egingo dela, baina gure paniculata xurila izango dugu. Nara etorri baino lehen, nire etxeko jardinean ere, buelta txiki bat eman dut, eta besterik gabe, osto batzuk bildu ditut. Orduan, ostu horiekin zer, begira, olako jarroi txiki bat egingo dugu. Bildu ditut lehenengo margaritak, edo, margaritak berez izena du argirantemon. Eta hemen, besterik gabe, uretan sartuko ditugu. Beira ze goxo eta ze erraix denak gure itxian egiteko modukoak. Loriak horrela, moztuko ditugu, uretan sartuko ditugu, eta gero bildu dut azer palmatun. Azer palmatun da osto hauek. Badakizue batzuk izaten dire berdetsuak, batzuk gorriak eta gero udazken aldera gehien bat horrela gorritzen dire, gero olako laranja kolore polit batzuk hartzen dituzte, eta gero ja negura aldu egiten dute ostua. Baina, ni buelta bat eman dut eta batzuk bildu ditut, begira, Etxian, sukaldean, salan, berdintzait komunian, edozen tokitan olako detaile txiki bat izateko. Eta baita ere bildu dut, ezin duzu eusaindu lastima, baina hau da,
Hierba Luisa. Hierba Luisak du usai bat zoragarria. Orduan, hau usaiangatik baitare sartu egingo dugu. Eta gero, Hierba Luisa olako landaria zuen itxian baldin baduzue, zuen jardinetan, bildu egiten galdela, papertxo batian lehortu, astebete, 8-10 bat egun lehortu, gero kristalezko poto batian sartu, eta infusioak egiteko ere, zoragarria. Etxekoa baldin bada, badakigu pozoik ez dula, garbi-garbila da, eta bueno, infusioak egiteko ere, polita da. Orduan begira, ze lauton takerikin ze polita. Hortensia batzuk moztu ditugu, baratzeko panikulata eta jardineko osto batzuk, besterik gabe. Eta baratzerako gure lehenengo uzta badugu. Aber, egia da, oknik inbernadeuran egin ditut. Orduan, azila sartu genuen azitegi batian, eta ja olako eskeje polit bat egin dunean, sartu dituen olako tiestotan pixka bat egiteko. Orain ja maiatzan gaude, lasainago badakit ez direla baratzan ondatuko, eta bueno, denbora ematen badita aste hontan edo, ja baratzen sartuko ditugu, eta bueno, begira ze politiak, piper gorriak, txerriak eta piper berde batzuk ere heldu dire. Orduan, bueno, ok dire lehenengo gure maiatzako uztaka. Bueno, gaurko lanak ere eginak. Ezagutu ditugu hortensiak, ezagutu dugu gisofila panikulata, piperrak, txerriak. Bueno, ni konforme nago. Eta zuek? Hau, Paloli, eskerrik asko, eta ze gauzona, asko gustatu zezik gaurko lore horiek, piperra eta janari eta guztu. Ai, ama, ni egite esan aria juntak, euren baten jango nune, Loriak jangarria dira, askotan usten dugu loriak bakarria epaingarria diala, eta petalotxuak eta ostok eta asko jangarria dira. Eskerrik asko, Loli, ze gauza txukunak egite dituzun, da jarraitu horretan. Gu saiatuko duen sukaldatzen jarraitzen. Bueno, hemen behar deuna da. Hauek ateitu guretatikan, segundu baten ateitugu, Irekin bat eman eta kanpora. Eta hemen beste sartai bat ateakoet. Zain zuri horiek, sartaiti pasatzeko, eta erresa, Iker, inberdekenaek hartu urdaiazpiko bat, zaiakenaek urdaiazpiko hartu, eta ez jatia. Vale? Saiatuko naiz. Saiatu bai, hemen jartzen, bertan jarri, kiribildu, eta hemendikan pasako dugu, gero platera eratzeko, vale? Nin beratena pudinare hemen dakau, ja, ostu zaigu, eta bertatik atea bihar dut. Hartuko bat horretako, eta gero beste platera ja, baitu, ja, ere juna izela. Eso hau, horizontalki edo vertikalki. Vertikalki jartzen edo diagonalki. Oide, niarren izo, esatekena. Piskatola, nikan asteaiz, eta honen iritsiko aiz, bale? Oso ondo nauzi, bikain. Bueno, hasi gaituk, ire estudioan, nola ibiltzea izen hor buru belarri. Bai. Nundakazu kokatuta, zehazki? Estudioa berez fruizen dau. Zagutzen dozu fruiz? Bai. Mungiatik historia zabokado gertu. zinda dakat, fruizen. Bai, bai. Ba, bertan daukago estudioa, landa eremua da, eta bueno, hasiera batetik izan zen gure ideia, ez? Sortzea estudio bat edo eraikitzea estudio bat, non taldeak, ezakit nola esan, internatu aldiren hor pare bat aste diska grabatzeko, eta egia da, horrek funtzionatu digula azkenean, Madriletik talde pila bat etorri dira. Ohituta daudelako bertan, pues ez dakite, Gran Bian egotera sotano batean, eta azkenean, eskertze dute horrelako leku bat eukitzea. Eta, bueno, talde nahiko pasatzen dira, ez dakit, holan erreferentzia batzuk emotearren, pues etorri zaigu Aibiez Gorka Urbizu, Doktor Deseo, Gatibu egon dabe bai, Estatu mailan Quevedo etorri zan, adibidez, bai, ez dakite, bueno, ze ona. Bai, denetari pasada. Eta, area ze jutituk, adibidez, diska prestatzea, ja. Bueno, denetarik, batez ere musika garatzen dugu, diska garatzen dituzte, bertan egiten dugu lan guztia, ekoizpenetik, hau da, abestia sortzen dugu, eta gero bai, grabatu, nahastu, masterizatu, eta gero bai, bueno, ez dakit, bikoizketak egin izan ditugu, adibidez, oindala aurrek urtean usteote izan zala, Guillermo del Tororen Pinocho bikoizu zan euskarara bai gure estudioan, eta, bueno, eta bideoklipak eta bai, gaur egun nahi modan dauna, hori bai garatzen dituzu hor, edo noiz behinka egiten ditugu, baina ez aitasko gustatzen normalean aurreko izpen handi bat egin behar dalako, eta enpresa txiki bat gara orduan normalean
tokatzen zaitan egitea eta... Nik nintzen, gaur egune bai, badaude batzuk, zuzeneko bat emateko moduan, denak batea abesten dutela edo jotzen dutela, ez da? Ni harritu zina olako baten behin junitzela, nola musika talde baten, nola juten dan, aurrena bakarrik gitarra, gero bateria, gero bestia, banaka, batek jartzen du bat doinua jarraitzeko edo, ez da, kaskok edo jartzituela, eta bakoitzak beriain behar dula, ez da? Estudian dana trampa da. Baina zuzenitu konturatzea zein egitetunak atzgehiena. Hori gertatzen da, eta talde asko aserratzen dira, hien artean askotan. Karo, lokalean dana entzuten da gaizki, eta ez dian abaritzen gambak, ikusatzen dugun moduan, eta batan estudiara zatoz, eta dana ikusten da, ez da, ni trampanik harton esan da. Eta hori dek gero irelana, o zuzendu, txukundu, otro, horra azkenian, ordu asko hor, ez da? Gure zer egin azkenean da produktua edo emaitza finala ez, txukun ustea, eta bueno, denetarik daukazu askotan egin behar duzu lan gehiago, beste batzuetan, esain beste. Eta hor adibidez, bakoitzan artea, ez da, hor nabaritzea, ikusten dezue, baina gero arte handia da, nasketa txukuna egitea, ez da? Beste arte bada hori, ez da? Zuek egiten dezuena. Bai, uste dut baietz. Nere ustez, prozesuko agian satirik garrantzitsuena nasketa da. Gaur egun niretzako grabaketa baino. Ja. 80 markadan esango nizuke beste gauza bat. Grabaketa eta momentuko toma zala garrantzitsuena. Gaur egun toma ez bada onena, ere nasketa on bat egiten baldin bagozu emaitza izan alda zoragarria. Eta gaur egun da hona inbeste ia eta inbeste gauza mareatzeko eta transformatzeko eta azkenian ia jendek lortu aldun musika jo gabe, ez da? Bai. Hori nola ikusten dezu? Hori da... Hori horretaz hitz egiteko beste programa bat dugu genuke. Beste saioso bat. Ez, bueno... Zaikutu bat emango jo, Bai. Guk estudioan erabiltzen dugu erreminta bakar bat, iarekin, eta da pista bat garbitzeko, sarataz garbitzeko. Agian, ez dakit, igual Tomas da izan honena, eta batean sarataren bat sartzen da, batez ere bateria grabatzerako orduan, kutsa grabatzen dugunean, deitzen zaio el bliz, tala, como, ez dakit nola esan euskaraz, el sangrau, eta askotan sartzen dira beste instrumentu batzuk, bateriakoak, eta horra agian erabili behar dugu, bueno, softwareren bat, iagaz, hori garbitzeko apurat, baina bestela ez da, nik gutxienez ez dut ikusi hainbeste erabiltzen, ia. Badakit, badaudela, software pila bat oain, gaur egun. Konturatzea zenek erabili unia eta zenek ez, o zenek ibilidan hor gauzak sartzen? Bai. Bai, Bertatu zizteidan oindala gutxi, nire bikotearen amagaz. Bai. Torri izan, eta zan zidan, joiker, zagutu dut talde bat, emakume bat abesten duela zoragarri, eta gauz superen gauntxauta. Abesti bat entzun eta zan nion bego sentitzen dut baina hau ia da. Eta nola izango da? Dana prekozinatua da. Bai. Eta pena bada, baina bueno, erreminta moduan erabiltzeko gauza batzuetarako, bueno, ez dakit. Horrela da. Bueno, denbo bateatzaldek, alboka jotzeko, ire instrumentokin ibiltzeko, taldekin ibiltzeko. Alboka espaldi ez dala jotzen, eta izan zen ikasten hasi nintzen, lehenengo instrumentua jo nuenan ere bizitza osoan, gitarra baino lehen, piano baino lehen, alboka izan zen. Barakaldoko ala sipo musika eskolan eta aspaldi ez dudala jotzen. Bai, irakaslea etzan oso harregongo. Nitaz, baina, bueno. Beste instrumentuka, beste gauzak, taldeekin, denbora ateatzen dezu, ikusiko zaitugu aurten holtzen baten gainean, udan, bestia. Aurten ez dakit. Egia da, hartu dugula urte hau, bueno, bizitzako beste gauza batzuei emateko garrantzia, agian behar genuela bebai, baina taldeak hor jarraitzen du, beraz, bueno, aurreko aldian etorri ginen lehenengo diska orkestera, gaur etorri naiz estanda orkestera, nor daki, igual, hirugarren batean, bueltatzen naz, ez dakit zer orkestera. Seguro, olakoa gehan, olakoa gehan, beti gauza ez berdinak. Bai. Ondo. Baina gozatzen da... Ondo ikusten. Da bizitzen, bai. Bueno, ikusek hemen jarrein di jaura. Bai. Hemen hola, olio perexila, oeltan, etxeko bandera, eta hemen dakau, zainzurin pudina, zainzurikin gainean, eta, leka batzukin salteuta. Eskerrik asko nauzi. Mi esker. Tortzegatik, eta badakizue, ostial gabetan, behatzitan, estanda, ETV. Agur lagunak. Aio.